Kaixo, arratzalde hon, eta mi ezker eh, bertara aurreratzeko aukera ematia eh, gaitxik. Bueno, ez nekizetan zentrau da aurkezpena, baina berez ez eh, lehartik ba, er, gauza horoko be, bada, zan da moduan eh, markinan kokatutako zentro teknologikoa bada, e, berez e, zientzia, teknologia eta berrekuntzarako euskal zareko ekidea gara, eta ja dagoeneko ba, hogei bat urteko e, ibilbidea be badakau. Markinarri txikisa da, leharti bai eskualdean kokatuta da, eskualdea be oso txikitsua, eta berez leartik erren zorreria etorri da e, ikastetxe baten e, eskutik, leharti bai ikastetxearen eskutik eskualdia txikixe izan da eta lehen sektorearekin harreman e, zuzenadakan zuzena dakan eskualdia izanik, bueno, indala urte e, batzuk e, apostua egin bai industrian gaitxi, kooperatiba desberdinak kokatu ziren e, eskualdian eta horren inguruan bez sortu zan lanbideziketako ikastetxia. Eta beti eukidau e, ikastetxiak e, referentzi gisa ba, eskualdeko traktore be izan beharko litzatekela ba, bertako ezagutza e, indartuz eta e, maigunen ba, atze teknologikoa bermatuz. Bueno, da horretan e, sortzen gara gehu elikagaiak e, lehartiba leharti ikastetxearen barruan eta konkretuki leartiker zentro teknologiko gizabe elikagai gintzari dedikatutako e, zentrua. Eta zaitxik sortzen gara, ba ikusten gino alako sortzen zan ezagutza, e, ba ezinbesteko zala, ba, ingurunia bebai aurrera e, botatzerako orduan. Enpresek ezagutza e, bihar dabe, egunean egotea bihar dabe eta zerro beto ba, guzti hori ba, etengabe birziklatzen ari dan ikastetxe baten e, eskutik e, eh, bideratztuko balitz. Eta e, eh, behi eskualdia kostaldean kokaturik egonik, kontzerba gintzak be, kriston garrantzisa daka, rantza sektorerekin erlazionatutako ba, enpresa ugari dare, eta hortik okurtzen jako indala hogi urte, ba, zuzendaritzari helikai industriekin erlazionatutako jarduerak martxan ipintzia. Hai, bueno, ez barbo, e, horretan, e, nahiz eta zira batian eskualdiari zuzendutako zerbitzuak eskaini geuk, lehartik erretik, ba, aurkularitza eskaini, segun erokotasunian lagunduz eta bar, ikusten ginoan eskualdi azkan pobe, bazerela hainbat, ekoizle txiki, enpresa txiki, ba, geure premiak e, geure zerbitzuak aproetxa halko zitsuztenak. Eta gaur egun, ba, Euskal Herriko edozein eskualdetara e, ba, edatzen duz geure zerbitzuak. Bueno. E, Neri dagokidanez, bai erabaki izan oindala urte batzuk, sektore jakin batzutan espezializatzia eta besteak beste bat izan zen esnekisak. Ikusten ginoan helikain industriak oso zabala zala, ere muasko e, zerela e, aztertzeke, eta bueno, bazkenian espezializazio premia bat bagen ba, gaula. E, eta horrela e, bak ba, momentu batean lehartiker bat be zuzentzia, harak zentratutako e, enpresetara, platar prestatuak ekoizten zituan enpresetara, e, konzerba gintza, lehenai bezala, eta gero esnekisak. Eta zaitxike esnekisak, ba ikusten ikusten gino alako, zerela e, gero eta gaztandegi artizau, geixau, hau otasunian premia desberdinekin. Hainbat eta hainbat gaztandegi oso ondo bideratuta, babe, e, oran, e, artzaiz tutako, elkarte bati binkulauta zerelako, hartzai gazta, eta gazta mota baten inguruan ba, oso ondo antolatuta eta e, atendiduta, baina bat zerela be horretaz gain, bezega gaztandegi ugari, ba, e, aziberriz iranak, e, inkluso ba, ardiesnia gain hauntzesnia eh, erabiltzen eh, azteko eh, ba, ideiak inzeguana, behi ez netara dedikatzen zirenak, bai, hor ba, azken urtietan, ondiala gora desberdinak eta bat zuen apostua izan eta izaten ari dela ba, behi kopuruak agian eh, murriztu eta sortutako eznia, ba, zentralera zuzenian saldu beharrian, ba, kopuru batian edo aldan engean, ba, eh, ba zer esan bertan eraldatzen aztea, balio erantzisa ematea ezniari eta, bueno, ba, beste eh, lanetxeko eh, modu batzutan eh, sartzea. bueno, hor eh, kokatzen da nire burua, oindalaia eh, urte batzuk espezializa unitzalako esnek isetan. Orduan, berez, eh, gaztandegi artizauei, e, eh, guk zuzentzen, eskintzen eh, dut zauzen zerbitzuak, eh, maila maia desberdinetakoak izan daitxezke, ba, egunerokotasunean erokotasunean eukiliki edozein premieri erantzun azmoz ba, olkularitza teknologiko bat, gero oso oso zentrauta gare produktu berri garapenean garapenian, ikusten dugulako, ba, esfortzua handisak etxen ari diala gaztandegi eh, gaztandegi artizauetan, produktu bakarra ekoiztu beharrian, ba, euren ekoizpena eh, diversifikatzerako orduan, eta zarri, ba, badake lehen gai bat, kalitazko bedezko lehen gai bat, agi agian elaborazio prozesuren bat finkatu eta e, baina premiekin elaborazio prozesu hori hobetzeko, eta sarritan elaborazio prozesu horretaz gain, ba, produktu berrizak etxeko e, baina ba, gabezi hori prozesu ez dabelako dominatzen, edo ez dakelako bebai momentu horretan baliabide egokirik ba, aurre etxeko ideia hori. Bueno, hor bueno, sartzen gara gehu, e, ba, bakoitzak ditua zen e, premiak e, ba, eh, orduan. Eta horrekin lotuta bai oso garrantzitsua dana da formazioa. Ba, ikusten daulako e, eh, zarri, ba, jendia da biela eh, modu ba, oso, oso nian, ez da, lanian, eta ba, e, eh, eh, ba, gura zuen gandik eh, ba, gero bere ganatutako eh, jardueria mantentzen eta bat, baina e, eh, izan likez bai gauza batzuk e, eh, esperientzian oinarrituta etxen jarraitzen dianak, baina agian ba, formazio tekniko e, faltuakin eta hobetzeari begira ba, olako gabezi batzukin. Bueno, maia horretan, alegintzen gara web gure zerbitzuak eskaintzen. Bueno, gaztan degisei e, dago kionez, e, ikusten, bueno, nire etzat azken urtitako esperientziak e, aporto izan gauzarik onena da, benetan be, bizitzia e, egunerokotasuna tasuna eurekin. Zer da, benetan be, baserri batian burutzen den lan guztia, gaztan degi batek implikatzen den lan guztia, segitzenak, degi gau bai animaliak zain du, ez nire ekoiztu, ez nire horrekin produktuak e, e, elaboratzera, elaboratakoan merkaturatzera, eta tartian daren beste bat gauza, ez? eta egunak, bat maten dago maten da benerako, eta nekua esfortzu e, lortzeko lortzen e, dana. Orduan, bueno, oso aberazgarrixa da zentzu horretan lanetxea eta e, alde batetik guk e, eskaintzen detzeuna gaztandegi hauei e, dira olako irten bide orokor batzuk eta gero e, kasuz-kasu behar izan espezifikoi e, e erantzutzen ditzen beste batzuk. Ez ta, or, amon, aurkezmenian adibide batzu ekipineko detzu ikusteko ba azkenian e, geure emaitza zein izan leikian. Bueno, alde batetik e, gazta elaborazio prozesuan dakizuenez eh orrondekin bat sortzen da, gatzura, eh gaztandegi guztietan e, arazo esan leke arazo bilakatzen dana, kopuru altutan sortzen dalako, e, ingurumenarekiko olako e, eragin leki alako, eta gestiona uberra dalako, eta orduan, ja, oindala urte da eskotatik, legindu bai, eskualdeko landa garapenaren be, eskutik, e, beste gaztandegi batzuen eskutik, eta irtemide real bat ematen e, gatzuraren e, arazuari. Produktu dezberdinak egin izan doz, ba, edari hartzitu batzuk eta bar, baina a, e, pauso bat arutzaue joatia nahi izan doz, irtemide orokor bat emateko gaztandegi hartiza guztietara, eta e, aurteen aurkeztu berri dugun produktua izan dana da gaxure. Gatzur krema bada, e, geure e, deziorik handixen izango litzatekena da, lortu duen produktu hau, alik eta gaztandegi hartiza gehienetan e, aukera lez planteatzia, eta geuk lagundu alizatia, gatzuretik abiat, abiatuta, ba, balio erantzidun produktu honetara e, iriztia. Ba. E, lortzen du gatzur guztia aprobetsatzia, bukaerako ondakina zero da, eta gainera ba, e, produktu erabat berritzailea da, eta gaztan horretarako bat diversifikatzeko aukeralez plantea e, leikiana ez da. Horda, bueno, olako, e, e, garapenen bitxartez, zaiatzen garana da, ba, benetan be gaztandegi hartu egon lehikia zen, arazoei irtenbide posibile batzuk eskeintzen. Eh, Zakandu balko nintzateke gehiago pro, e, produktu honetan, baina, bueno, bezadio batzuk emati harren, bueno, danadala jakin dezuen gaxure gaur egun e, gaztandegi bakar batean e, ari dire ekoizten, asteazun, baina ja epe bizkaiko beste bi gaztandegi itan bebai ekoizten eaziko dira, eta geure asmoa hori izango litzateke, e, behin ja produktua garatuta dagoela, ba, posibili izatea alik eta izladarek handixen eukitzia gaztandegi gehiagoen. Eta gero horretaz aparte, e, esan duna, e, Ikusten dauna da, alde batetik kontzumitzaileak sorionez bai ari dirala e, bertoko produktuen aldeko apostua etzen, e, gero eta sensibilizazio gehi hau da osasuntzu kalitatezko helikadura baten ehinguruan, baina e, eraberian kontzumitzaileok esigentia gara. Eta esigentia natzetik zer da, ba, bai, e, apostatzeko e, prestutasun aurkezten daula, era honetako produktuen gaitzik, baina be bai, ez egiten dut zau helikagai horri, bertoko izatiaz gain, baserriko izatiaz gain, naturala izatiaz gain, ba ezaugarri eh on batzuk edukitzi, ezta? Ba bai organoleptikoki eta kalitate irizpide irizpidei dagokionez. Orduan, e, guregan aurreratzen dieanean gaztandegixak, ba iluzioz bete eta ba naidabelako euren elaborazio prozesua hobetzia edo produktu berri batzuk etxea. Esan bezala, ba badarelako baserri batzuk, beiesnietik abiatuta, ba, pauso bat e, eman izan da benak, transformazioari begira. Ba, urkitzen diagian, e, oso ondo manejatzen da bela e, ez esnegintza kontua, beien manei jua, bueno, animalizien manei orokorrian, eta likadura eta bat, mea gero, e, inbertzinuak beba, eta gaztandegisa montauta eukiarren, ba, pizka sentitzen diala inseguro e, eh, prozesua frontatzerako orduan, ez da, ba, nola landu produktu hori, nola definitu eta nola posizionatu ondo merkatuan. Orduan, prozesu guzti horretan parte hartzen dugu geuk, ba, bide lagun izan ez, hain eh, komplikatu adan eh, prozesu horretan. Ta, bueno, e, eh, guzti hauen e, adibidatzu, ba, izan ez, no ne diagatzurak egin beste produktu batzu, baina adibide konkretua lekez, adidez, eh, dauan, ba izan leke ez adibidez oren orendainen kokatuta dagoan larreta gaztandegi izan ba oraindela eh, bi urte ez pasau ba, asko agian ezagutuko duzu zen moduan ba esneki fresku desberdinak ekoizten hasi zian ba bai jogurrak et petixua gazta freskua izoskiak eta abar eta zieratik apostu egin inze, zeben gu gaitzik ba bide lagun izateko leni aipatu bezala prozesua teknologikoki ondo garatuta e, eh, alizateko eurak onartzen zen esequela formazio naikorik produktuak bak, berme batekin epe gainera ea, razonable batean merkatuan jartzeko, eta bueno, ba, holan haritxu e, ginen elkarlanean, eta e, ba, iru lau hilabeteko epian, produktuak merkatuan zenen, eta egizia esan, bi ba, urtetik ona eukidaen bilaka ba, zorionez, ba, oso ona izan da, kontzumitzailean partetibe gondalako erantzun e, egoki bat. Zentzu edo hildo berdinean eukiko ginoa zenbeste adibide batzu, ba, adibidez azteazuko saskagoen kooperatiba elkarte e, txikiak ekua, e, hau, E, bertako gama ez zabal bat e, dake, ez neki freskoetan oinarritua ardi esniaz e, eindakua, eta e, bueno, hauen bengarapenian bebai ba, parte hartu dou. E, bestalde, ba, eukigen iztuetako jogur e, eta ez neki fresko batzuk, e, bizkaixan errotik gaztan bueno, amene adibide batzuk ekarri detzu jadialako kasu berreala, baina gero egunerokotasunian ezan bezala da gaztan batek eukilekian edozein premia eta e, edozein ideia berrien aurrian, ba, geure aportazioa eine alizati, ez da? Eta, bueno, guke uste du, e, benetan be, kriston elkarlana El gauzatu genkiala geu zentro teknologiko giza, askotan dirudi berrikuntza hitz potolo egisa dela ekoizle txiki eta... E, ba, lehen sektoreko enpresen baina iruditza jaku berrikuntza maia desberdinetan aplikaulekiala berdin-berdin. Eta ez dakar gala zaitxik izan behar kriston idei estratosferiko eta bar, hau da, ardi gazta prentzatu bat da handako, ardi urdin bat etxia, ja, kriston berrikuntzia da. Eta salto txikisa diru izan arren, horretan dako, izan leke kriston urratsa. Baina aldatzen detzazelako eskema asko, elaborazio aldetik, e, edo dana galakua, ez? Edo e, mantenu aldetik, salmenta aldetik, eta bar, Audan, guk nahi duna da berrikuntza hori urre aurreratu ahal izatea modu errez batian, ba, kasu honetan, niri da okidanez, gaztan degi Eta hori, ba, jakuna da, ba, edozeinek interesa eukitxa, ba, beti konta balizatea geure ba,